Maili, zuk esaiguzu zein dan Aixa, eta Aixa esaiguzu zuk zein dan Maili. Maili ezaitut nahi beste barik armariotik atera. Lotxatitxura daukazu baina ibiltzen zara toperan. Eman didate deskribapen bat inventatzeko aukera. Euskaldun jator bat pentsatuta gustu horixe da bera. Aixa du lekeitioko boiera bat ala modu, ibiltzen dena irri eta jai, beti otorduz otordu. Bertso eskolan pasatakoa aurten 1001 ordu, ta ambientea nahi bazenuten lasai berak jarriko